Grabatzen ari garen honetan gaueko 11 puntuan direnean, Realak eta Osasunak anoetan jokatu duten iEsports Ligako 11. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena gorritxoentzat izan da, huts eta biko emaitzarekin, eta honen bestez Imanolenek ezin izan dute hirugarren garaipena erreskan eskuratu. Gogoratuko dugu Realak ostegunean Makabiri irabazi ziola Belgradon bat eta biko emaitzarekin, Osasunak ere emaitza berberarekin galdu zuen lehengo astean ligan Betisen aurka. Bi taldeak honako 11 hauekin irten dira, Imanolek 4-3-ko ohiko sistemaren aldeko apustua egin du, Remiro izan da atepean, lauko atzealdean Jon Mikel Aranburu eskuinegaletik, Sergio Gomez ezkerregaletik, Agerde eta Zubeldia atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan aritu da Zubimendi, zelai erdian Braisek eta Susitsek lagundu diote, eta goian eskuinaldetik Goiarzabal, ezkerraldetik Ander Barrenetxea eta goian Horri Oskarson izan da. Osasuna ere, Vicente Morenorekin, 4-3-ko ohiko sistemarekin irten da, baina behar bada 4-2-1-bateko sistematzat ere hartu daitekena. Sergio Herrera izan da atepean, lauko lerroa Juan Cruz ezkerregaletik, Areso eskuinegaletik, Katena eta Boiomo atzealdearen erdialdean, Torrok eta Moncaiolak osatu dute Euskarri bikoitza, Aimar Oroz izan da erdi puntan, Brian Zaragoza ezkerraldetik, Ruen Peña eskuinaldetik, eta Ante Budimir aurrean golaren arduradun. Beno, partida hasiera ez da distiratsua izan, inondik inora ere, behar bada Reala hobeto sartu da partidan, batez ere Ander Barrenetxearen egaletik ikusten genuen oso parte hartzaile zebilela Donostiarra, partida hasieran ere Brais Mendezen oinetatik baloi dezente pasa dira, baina orokorrean egia da Reala iristen zela Osasunaren zelaian baloia bazuela, baina Osasuna eroso ikusten zen, eta hori gorritxoentzako albiste ezin hobea izan da zalantzari gabe, eta alde horretatik behintzat Realari horixe falta izan zaio. Sakontasun apur bat, batez ere lehen da biziko zati horretan, eta beno, hasieratik esan dugun bezala Reala Osasunaren zelaia zapaltzen, baina inolako sakontasunik gabe, Horri Oskarsonera bat desagertuta ikusi dugu lehen zatian, eta hori Ander Barrenetxeak area behin baino gehiagotan zapaldu duela, baina Islandiarrak, eta Realak orokorrean ez dute gaua izan inondik inora ere, benetan ahazteko moduko gaua izan da, ostegunean izango da gau beltza, baina Realari igandera aurreratu zaio, eta bai, horrelaxe izan da norgehiagoka, eta 23. minutuan hasi da amesgaiztoa Osasunak, motzean korner bat atera du, Brian Zaragozak sekulako erdiraketa egin du, eta Lukas Torrok burukada batekin Alex Remiroren atea gainditu du. Realarentzat hori jada zegoen temperatura hotzarekin baldekada urrotz izan da, eta kolpez aplasteko galanta eman dio hor Lukas Torrok. Izan ere Reala ari zen dominatzen Osasuna tarteka kontraerasoetan, eta Brian Zaragozataz hitz egingo dugu luze eta zabal, sekulako denboraldia osatzen ari baita Osasunarekin orain artean, baina hor Brian Zaragozarekin, Ruben Peñarekin, Ante Budimirrek ere sekulako lana egin du, hori ere aipatu beharra dago, areaz kanpo zenolako lana egin duen, nola jetxi dituen baloia, nola jokatu duen bizkarrez Brian Zaragozaren aldera, eta hori sekulakoa izan da. Eta esan dugun bezala, Realarentzat kolpe gogorra izan da, gero berriz ere txuri urdinak saiatu dira erreakzionatzen, Ander Barrenetxearekin, Mikel Oiartzabal ere, tarteka sartzen zen, baina hor Realak atzetikan atera nahi izan du baloia Martin Zubimendirekin, baina Mikel Oiartzabal ere hainbeste atzeratu behar izatea etzen albiste bat ere ona Realarentzat. Osasuna oso ordenatuta ikusi dugu, ez du intentsitate handiko presiorik egin, ez da gutxiagorik ere hor aritu dira, bai Brian Zaragoza eta bai Ante Budimir batez ere goian presionatzen, baina gainontzekoek
Realeko jokalariak oso ongi hartuta zituzten, Martin Zubimendiri ere kosta zaio, pixka bate askatzea hasieran Osasunako bai Torrok eta bai Moncayolak oso kontrolpean eduki dute, Lukas Susic ere alaxe eduki dute, baina Kroaziarrak esango dugu pare bat edo jaurtiketa izan dituela areaz kanpotikan, nik uste Atletico Madrilen aurka gol hori sartu zuenetik jaurtiketa horrekin areaz kanpo pixka bat zuloa bilatzen duenean ausartuko dela Kroaziarra. Gaur pare bat aldiz saiatu da, baina ez du lortu inondik inora ere, eta 34. minutuan Realak bere zelaian baloi bat galdu du, gero Brian Zaragozak hartu kontraerasoan Ante Budimirri atzean utzi Realeko atzealdeak ez du urruntzerik izan, eta Budimirrek goixo ezkerrez area ertzetik Alex Remiro berriz ere gainditu du, eta hau bai Realarentzat zaplasteko galanta izan dela. Huts eta 34. minutuan Reala ez dugu esango dominatzen, baina gehiago izaten ari zen eta Osasunaren zelaia gehiago zapaltzen, eta Osasunak bi kontraerasotako jokaldietan bi kontraerasoren eraginez hobeki esan da, lehen gola ere kontraeraso batetikan ateratako kornerra izan baita, bi gol egin ditu. Gero, esan nahiko nuke gauza bat, ez da inondik inora ere justifikazioa edo porrotarena, azkenean Reala ideiari gabe egon da, hori errealitate bat izan da, baina hor Alavesen aurka ikusi genuen, nola Asier Villalibreri penalti bat adierazi zioten korner batean heltzeagatik, hori epaileak zuzenean penalti adierazi eta ez zuen iritzirik aldatu, eta gaurkoan berriz korner batean ikusi dugu nola argi eta garbi heldu egiten dioten Realeko jokalari bati, eta epaileak ez du barrikan ere begiratu. Beraz, hor zuzenketa bat egin behar da, nik uste Realak ere hori kritikatu beharra daukala federaziora, azken finean iruditzen zaidalako ez dela neurri berdinean hartzen ari nolabait ere jokaldi horiek, egia da, eta hasieran esan zuten, arau berrien artean horixe zegoela, area barruan korner baten ostean bakarren bat, hau da, kasu honetan defenditzen ari den taldea aurkariaren elastikoa heltzen ari bada, edo penaltia edo kontakturen bat baldin badago penaltia adieraziko dela, baina gaurkoan egonda eta ez dute penaltirik adierazi. Beraz, nik uste hor ez dutela oso garbi, eta errealitatea da, Reala bigarren aldiz kaltetua atera dela. Bigarren aldiz kaltetua atera da. Kontua kontu, 39. minutuan, Boiomori egindako penalti bat adierazi du epaileak hasiera batean, baina gero barrera joan da eta zuzendu egin dio, egia esan hor Reala sekulako eskapada egin du, batez ere Jon Mikel Aranburuk esango dugu sekulako eskapada egin duela. Venezuelarra gaurkoan ere partida ona egin du, iruditzen zait pixkanaka erasoan ere hobetzen ari dela, baina egia da oraindik ere lehen mailan eta goi mailan hasi berria den jokalaria dela, eta hori noski ez da jokalari bat ez da bi egunetan egiten, ez? Eta Jon Mikel Aranbururi apur bat horixe gertatzen zaio, bai maila ona du, ikusten da proiekzio handiko jokalaria dela, baina apur bat hor ikusten dugu Venezuelarra oraindik ere gauzak badituela hobetzeko, eta horrarea barruan hanka askatu baitio, baina ez da kontaktu zuzenik izan, kontaktu nabarmenik, Boiomo lurrera bota da, baina epaileari gero barretikan zuzendu egin diote, eta ondorioz ez du penaltirik adierazi. Honen bestez, huts eta biko emaitzarekin eta Reala ideiari gabe, sakontasunik gabe iritsi da, bigarren zatian noski aldaketak egin beharratzeuzkan bai edo bai, eta Oskarson kendu dutakeku ateratzeko esan dugu. Horri Oskarson gaurkoan erabat desagertuta egonda, aurrekoan ere Gironaren aurka pare bat aukera izan zituen, baina orokorrean etzen bere partida izan inondik inora ere, eta Takekuborekin bai aldatu da. Takekuborekin azkenean taldeak beste abiadura badauka, kalitate handiko jokalaria da, baina egia da ez dudala oso vertikal ikusten Take hor, egalean eta jokaldiak egiten ditu, aurkariei burua usteak sortzeko gaitasuna badauka,
baina barnekaldera sartzerako garaian iruditzen zait oso motel dabiela, hau da, aurkari asko etortzen zaizkio gainera eta orduan berak aurretikan hartu duen abantaila guztia galdu egiten du, eta hori behar bada zuzendu beharra dauka Take Kubok, orain artean zulo asko eduki ditu, baina egia da gaurkoan Osasunak oso ongi defendatu duela, eta horixe izan da Take Kubo kondenatu duen ezaugarrietako bat. Partidaren bigarren zatian, Reala ez da bat ere ongi sartu berriz ere, ia da dominatzaile aritu dela, esan dugu Take Kuborekin eta Mikel Oyarzabal puntan zela, Take Kubo Mikel Oyarzabalen eskuinaldeko postu horretan sartu da, eta Oyarzabal aurrealdearen erdialdean ipini da, eta Oyarzabale lengoan Gironaren aurka partida ona atera zuen postu horretan, baina gaurkoan ez da bat ere ongi aritu. Eta, saiakera egin dute Realeko jokalariek, iritsi dira gainera Sergio Herrerak sekulako bi geldiketa egin ditu, zer izan dira horiek, bata Take Kubo gainera indartsu eman dio, baina sekulako eskua atera du, eta bestean agerdi atera dio ia ATP-an. Osasunak aulkia 73. minutuan mugitu du, Moncayola eta Ruben Peña atera dira, behar bada ez dira izan, ia da Osasuna gaurkoan baloiaren jabetza aldetik eta baloia mugitzerako garaian, kombinazioak egiterako garaian, eta ez direla edo euren futbola edo jokoa ez dela horretan oinarritu, baina Moncayola oso garrantzitsua izan da, batez ere Realaren trantsizio jokaldietan, eta asko frenatu ditu txuri urdinak Moncayolak, eta Ruben Peñak beste horrazkenean Vicente Morenok bai esango dut, oraintxe, bai Jesus Areso eta bai Ruben Peña horre edukitzeak eta Moncayolaren laguntza horrekin eskuinalde horretan estaldura oso onak egiteko jokalariak badauzka, ezkerraldean behar bada geratzen zaio zulo handiagoa, kasu honetan Brian Zaragoza eta Imar Oroz behar bada ezpaitira Ruben Peña eta Jon Moncayola bezain besteko bokazioa duten, edo atzealdera joateko hainbesteko bokazioa duten jokalariak, eta horretan, ongi aritu da Osasuna, oso ongi esango dugu. Eta Bretones eta Ibañez atera dira, hauek ateratzerako jada Osasuna beste une batean zegoen, beste une oso desberdin batean utz eta bi irabazten, jokoa kontrolpean izatea falta zuten, noski altzela 3. gola egitera, baina bai Bretonesek ezkerraldetik eta bai Ibañezek ongi gelditu dute kasu honetan Take Kubo, pixka bat horregatik egin ditu aldaketak ere, Ibañez ere atzealdean bokazio handia duen jokalaria baita, eta Bretones atzelaria da, eta hortxe, apur bat Vicente Morenoren apustua partidaren fase horretarako oso ongi atera zaiona, zalantzari gabe. Eta 70. minutuan iritsia Realaren aldaketa hirukoitza. Oyarzabalek, Susitxek eta Barrenetxeak zelaia utzi dute, esan du, Wander Barrenetxea partida hasieran protagonista, baina falta zaio Donostiarrari, ez da orain urtebetekoa, zehaztasun asko falta zaio, behar bada kontraerasoetan, eta ez da lehen bezain jokalari bizia, hor gero, iristen da, alboko marra ongi bilatzen du, apur bat kanporaka egiterakoan ere esango dugu arriskua sortu dezakeela, baina erabakiak azkarrago hartu behar ditu. Susitx partida hasieran oso desagertuta ikusi dugu, lehengoan ere Gironaren aurka etzen agertu ere egin, gero pixkanaka protagonismo hartzen hasi da, aukera garbi bat ere izan du, bigarren zatiaren hasiera horretan, bestea horixe zen, Sergio Herrera sekulako eskua atera dio horre, eta Miranda de Ebroko atezaina gaur gauean partida gogoan garria, bere gelan marko batean jartzeko modukoa egin du. Eta azkenin Mikel Oyarzabal, lehengoan Gironaren aurka goleatzaile, Makabiren aurka ere jokatu zuen, baina gaur ez dugu ikusi, ez du jokaldi nabarmenik egin, atzealdean eta saiatu da taldea apur batean tolatzen,
kanpotik barnerakako jokaldi horiekin horri Oskarson bilatzen zuen, baina ez du lortu. Eta Sadikek, Turrientesek eta Bekerrek partida oso diskretua egin dute, batez ere Xeraldo Beker iruditzen zait, eta behin eta berriz esango dut, eta ez da inongo morboa edo emateko, gu diskotekan gertatu zen horretz geroztik ez dela bat ere ongi jokatzen ari, ikusten da ez dagoela zentratuta gaurkoan ere ezkerretikan hasi da, gero eskuinetikan jokatu du, eta ez dago Bekerre. Turrientes ere horixe ez da bat ere testu inguru errazean sartu, ez da jokalari erasokorra, behar bada gehiago da jokoa kontrolatzekoa, eta Realagune horretan jokoa ez zuen kontrolatu behar, jokoa zoratu egin behar zuen, eta Sadikek, beste behin ere gaurkoan beste batzuetan baino baldarrago ikusi dugula ere esan nuke, eta horixe. Eta gero 79. minutuan jada Reala saiatzen ari zen, baina jada aukerak ez zituen, partidaren erritmoa oso mantsoa zen, eta 79. minutuan Odriozola atera du Aranbururen ordez, kasu honetan, Aranburuk esan dugu horre sekulako eskapada egin duela, baina gero gauza politak ere utzi ditu, erasoan pixkanaka garatzen ari den jokalaria bada, eta 83. eta Alvaro Odriozola, horixe, jada Reala erabat amilduta, ondoratuta, Titanic barkua bera, baino ondoratuago ikusi dugu Reala. Juan Cruz eta Brian Zaragoza kendu ditu Osasunak, esan dugu Brianek sekulako partida egin du, 2 goleko pase eman ditu, baina horrez gain sekulako habilidadea eta abiadura eta dena daukan jokalaria da Brian Zaragoza, eta Moi Gomez eta Nacho Vidal apur bat emaitza defendatzera atera dira. Budimir ere kendu du Raul García de Aro sartzeko, Budimirren partida ere ikeragarria izan da, zenolako aurrelaria daukan hor Osasunak, ez baita areako jokalaria bakarrik, areaz kanpo zenolako lana egiten duen benetan aipatzekoa, eta azkenik Braisi penaltia adierazi du, ez da inondik inora izan, barra zuzendu eta txartela atera dio, eta horle laxe amaitu da partida. Realarentzat gaurkoa kolpe oso handia da, bazirudien pixkanaka taldea gorantz etorrela, baina gaurkoan ikuste Imanolen entzat abisu handixamar bat dela, ez du golik sartu eta gainera jaso egin ditu, 2 hain zuzen ere, eta horixe, gaurkoa azteko moduko gaua, eta ostegunean kopa, ea zer gertatzen den horrauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitaten hori izan agur.